martxa da, oso jatorrak eta azkarrenak gara. Doktoreak gara, divertigarria, denok izaten dugu bihotza handia. Gure lehenengo bizitza da zoragarria, talde txikiak gara eta bihurria. Haragi jale talde da gure mundua, asko gustatzen zaigu gimnasia ordua. Eta beti laguntzen taltzatzen eskua, talde txikia gara, baina indartsua. Eta hiru. Taldearen izena bai dela luzea, asko gustatzen zaigu ondo ikastea. Jolasten agarrazte zerente trebea, gure taldea bai eguzkidorea. Bi eta hiru. Gukak izan gara bai indaraz jorekin, asko jolasten dugu gure lagunekin. Ondo moldatzen gara beste taldeekin.